Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zeure semearen beratzeaz jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zeure fedeunei egia asko paskoposa. Bekatuaren uztarpetik askatu dituzunek goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amosen profezia liburutik. Mahatxondo mardula zen Israel, frutu ugari ematen zuena. Zenbat eta frutu gehiago, orduan da aldare gehiago. Zenbat eta lurra aberatsago, orduan eta zutarri sakratuak dotoreago. Banatua dauka bihotza eta orain ordaindu egin beharko du. Jauna berak puskatuko dizkio aldareak, lurrera botako zutarri sakratuak. Orduan esango dute, ez dugu erregerik, ez baitiogu jaunari begironik izan. Baina erregeak ere zer egin dezake gure alde. Samariarenak egin du, badoaren erregea, espala ura salean bezala. Suntzituak izango dira muinoetako sasikultulekuak, Israeli pekatura eragin ziotenak, sasiak eta laharrak hartuko ditu aldareak. Orduan esango diete mendiei, estal gaitzazue eta muinoei, eror zaitezte gure gainera. Erein zuzentasuna eta maitasuna jasoko dezue, landu zoro berria jaunagana jasoko garaia baituzue. Ark etorri eta salbamena izur dezaizuen euria bezala. Jaunak esana. Ekarri gogora jaunak egindako mirariak, ekarri gogora jaunak egindako mirariak. Kanta esaiozue josoinuarentzat, kontatuaren mirari guztiak, arrozaiteztearen izen santuaz, postu bihotzez jaunaren bila zabiltzatenok. Ekarri gogora jaunak egindako mirariak. Jo ezazue indartzen duen jaunagana, bilatu etengabe haren aurpegia. Ekarri gogora hark egindako mirariak, haren egintzarrigarriak eta agindu zuzenak. Ekarri gogora jaunak egindako mirariak. Aleluia, aleluia, aleluia. Urbilda jainkoaren erregetza dio jaunak, bihotz berri zaitezte eta sinetxi berri ona. Aleluia, aleluia.
Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek 12 ikaslei dei eginik, ahalmena eman zien espiritu gaiztoak botatzeko eta gaitz eta eritasun guztiak sendatzeko. Ona 12 apostoluen izenak, lehendabizi Simon Pedro deritzana, eta honen anaia Andres, Santiago Zebedeorena, eta honen anaia Juan, Felipe eta Bartolome, Tomas eta Mateo zergalaria, Santiago Alfeorena eta Tadeo, Simon Zelote eta Judas Iskariote, Jesus saldu zuena. 12 horiek bidali zituen Jesusek ohar hauek eginez, ez joan gentilen lurraldetara, ez sartu Samariako herrialdean ere, baizik eta zoazte Israel herriko ardi galduetara. Bidean zoaztela, hots egin hurbil dela zeruetako erreinua. Jaunak, esana? Nabil, erten naizenetik, bueltaka gauz batekin ez dakit kontura useaten, kanpaiek ez ditula jo. Kontura useate, ez da? Ez ditu jo, ez zazpiretakoek eta ez zazpirek eta bikuek. Ez dakit zer pasatzen da, baino motorra haitzen zan. Orduan, kurioso, horrekin bueltaka harinitzan. Eta azkenin, guri kristauoi horire pasatzi daukegu, ez da? Zanaiet, hain barneratuta daukegula gure jangoikoa, hain barneratuta eta egunerokotasunean hain sakon daukagula gure barruan, ja ez dugula haitzen. Eta zer pasatzen da? Hori arazo handi badala. Jangoikoaren ahotsari, ahotsa barneratuta edukitzea zerbait ona da, baino ohitzea ez da ona. Zergatik, jangoikoaren hotsari ohitzen malimagea, ez diogu kasorik egiten, beste ahots bati kaso egingo diogu. Eta geure bizia bidien jarri berdun ahotsa jangoikoaren hotsa da, ez? Zenolako kontrastea, ez? Hainbesteko zarata egiten dituzten kanpai horiek, ohitu iten gera. Eta ezerrez aitu gabe bezala ibiltzen gera, ez? Gure jangoikoak gure bihotzera baitare hitz egiten digo, eta gu askotan ez gera konturatzen, ez? Samuelen pasartea bezala, ez? Jauna, zuk, Eli, zuk deitu diazu, ez? Zoazuera, nik ez dizut deitu. Berriro ere zuk deitu diazu, ez? Nik ez dizut deitu, zoazuera. Eta entzuterakoan, esan, jauna, hemen nauzu. Eta azkenien Eliren eta Samuelen arteko desberdintasuna zer da? Bat ohitu egindala, ez zu nahitzen, baina bat ohitu egindala ahots horreta eta bestea zerbait nobedadea bezala zuela. Eta gu baitare eduki beharra daukagu Samuelen belarriak, jangoikoaren hitza entzuteko, jangoikoaren deia geure bizitzan entzuteko. Gero, entzun eta gero, erantzun bat eman alizeteko, ez da? Porque gaurko evangelioan Jesusek apostoluak aukeratzen ditu, izen abizenez. Eta gu aukeratu gaitu gaur egun hemen bere jarraitzaileak izateko. Izen eta bizen. Beraz, ez du nahi edozer guregatik.
nahi du daukagun onena ematea. Eta daukagun onena ematea zer dan? Geure anima bere eskuetan jartzea. Hoxe eskatzen diegu Eukaristia honetan gure jangoikoari. Daukagun altxorrarik garrantzitsuena, anima, jangoikoaren presentzian jar dezagula eta bizi gaitezela berari bilatzen, berari entzuteko prest. Decía que hoy, que qué importante es no acostumbrarnos a las cosas de Dios y menos acostumbrarnos a la voz de Dios. Porque es que si nos acostumbramos a las cosas de Dios, nos acostumbramos a la voz de Dios, tomaremos como Dios otra cosa que no sea Dios. ¿No? Aquel que se acostumbra a algo, lo hace costumbre, como bien dice la palabra, y quiere otra cosa. Aquel que conduce un Peugeot se acostumbra a ese Peugeot y ve un Mercedes al lado, quiere un Mercedes. Aquel que se acostumbra en el Mercedes y ve un Ferrari al lado, quiere un Ferrari. Pero aquel que tiene un Ferrari, se acostumbra al Ferrari, vuelve a querer otra cosa, porque se ha acostumbrado y no vive en la novedad de lo que tiene entre manos. Y no vivimos muchas veces en la novedad que tenemos entre manos, que es Jesucristo mismo, ¿no? Pues hoy le pedimos al Señor que tengamos nuestro oído conforme a escucharle, que no nos acostumbremos a la voz de Dios, que no nos acostumbremos al amor de Dios, que sí que gocemos del amor de Dios, pero sabiendo que es una gracia, que nunca nos acostumbremos al Señor, para así poder darle la gloria que Él se merece. Nideok, geure konfiantza jangoikoaren jarriz, eginte zaizkigun eskariak Jesusen bitartez. Eliz elkarte izan dadila munduan jangoikoaren egarri eta egiaren bila dabiltzanentzat bide lagun, eta harreragune. Eska desaigun jaunari. Ikerlarien bilaketa, zientifikoen lorpenek eta teknikoen aurrerapenek ekar dezaiotela gizadiari bizitza erosoagoa ez ezik, baita elkartuago eta zuzenago egiteko egokia ere. Eska desaigun jaunari. Mehatzariek, basomutilek, zamaketariek, lanik gogorretan eta arriskuenetan ari direnek, izan dezatela dagokien ordaina eta lanerako segurtasuna. Eska desaigun jaunari. Geure parrokia elkartetan ez ditzagula falta, Jesusen izenean zeniden zerbitzurako beren bizitza osoa eskaintzeko prest egongo diren apaiz bokaziodunak. Eska desaigun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakre lanak sortua. Hau sengo zegu betiko zorenaren hogi. Bedenkatua zu jauna, zeru lurrain jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakre lanak sortua. Hau sengo zegu betiko zorenaren edari.
Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza Osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna, otoitzean ari den Elizaren doaiei, eta gizu horiek hartuko dituzten fededunak gero eta santuago izan daitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti irekorri. Ona zarelako egintzen nuen gizadia, eta bere erruz galdua zena, erosi egintzen nuen errukiz beterik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez aingeruek zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta boterek zeure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafinduatxuek zuri auzpez agur egiten. Postasun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, Iren guztien jainko jauna, zure biztia, Osana zeruko jendetan, bedinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko jendetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santo geharduek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkigorren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren Ama Maria Virgina doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean goretzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere.
ema iguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pake agurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea. Eman batasuna, erreg bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin. Emaiozue, alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa. Zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa. Zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa. Zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiozu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, iz nahi zinor, zure etxean zartzeko. Baina ezazuiz bat, eta sendatuko naiz. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotza, handragabea. Jesusen bihotza, dago zuturik, maitasuna gertzen, alde guztitik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren handragabea. Non aurkituko da bihotz gogorri, bihotz honen zuan urtuko ez danik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren handragabea. Egin dezagun otoitz. Mugari gabeko zeure maitasunaren doaiez, janaritu gaituzu jauna, egizu lor ditzagula salbamen fruituak, eta bizi gaitezela beti zu goresten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Jainkoaren ama,
beti, beti, zaitugu maite, beti, Gure esker gaiztoek zure bihotza dute erdiratzen xamurra baita. Gutaz izan zazu, beti errukia, beti, jaiko garena, ahoku guztizora, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun etzi elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.